konpara daiteke prestigeri, konpara daiteke erikari ere, izan dira hainbat istripu eta errealitate bera da. Parean gobernuak eman duen erantzuna ere gisa berekoa da, hau da egoera kontrolpean zela, etzela arriskurik, baina errealitatean ez dala izan, zeren ikusiz estatuak ez zuela erantzuten eta gezurretan ari zela. Egitarrak antolatu dira eta bizpairu astez aritu dira sare batzuk eraikitzen, auzolanaz eta autogestioz, eta haiek inguratu dute itsasuntzia eta pixka desmasia atxikitzeko asmoz.